Kaixo, gaur irutxerkumen antzerkia egingo dugu. Kaixo, nizagin ez eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, nire kaso naiz eta antzerki honetan txeri handia izango naiz. Kaixo, nire naiz eta antzerki honetan txerrikumea izango naiz. Kaixo, nire naiz eta antzerki honetan izango naiz txerrikumea. Kaixo, ni Martina naiz eta antzerki honetan amatxe izango naiz. Kaixo, ni Alen naiz eta antzerki honetan otsoa izango naiz. Ni Jon naiz eta antzerki honetan historia izango naiz. Behin batean irutxerkume eta bere ama bizi ziren. Kurri! Txerrikumea, jaundiak zarete eta joan behar zarete bakarrik bizitzera. Txerrikume txikiena lastozko etxea egin zuen. Lastozko etxea egingo dut. Zerrekatuta dago. Baina, begira zaitzeko. Bai! Eta txerrikume ertaina egurrezko etxea egin zuen. Ni egurrezko etxea egingo dut. Zenakatuta dago, baina begira zaitzeko. Eta txerrikume handiak arrizko etxea egin zuen. Nik arrizko etxea egingo dut. Zenekatuta nago, baina begira zaitze polita. Bai! Eta otsoa txerrikume txikiaren etxera joan zen. Tok! Zauna! Otsoa naiz, iriki atea! Ez! Beste da Luka, zure etxea futxe egingo den, zure etxea bota arte! Zaiatu! Eta txerrikume txikia txerrikume ertainaren etxera joan zen. Zagartatu zaizu? Otsoa purtu zait etxea. Hemen goxo egongo zara. Bertazko. Tok! Zaina! Otsoa naiz iriki atea! Bestera, futxe egingo den zure etxea bota arte! Zaiatu! Eta txerrikume ertaina eta txikia txerrikume handiaren etxera joan ziren. Zer gertatu zaizu?